Egia da azken urte hauek ematen dutela edo erakutsi dutela neurri batean eta nik kazetaritzatik ere horrela bizitu izan dut, ba nolabait ere kontxo hitzak batzuk izan da ere beste batzuk atzeko lanetan aritu direla, pauso batzuk eman direla, askotan esaten den hori, politikoek ere esaten duten hori, diskrezioz egin behar diren gauza horiek eta bueno, ba pauso batzuk eman direla. Eta beraz askotan irudipena daukagu orain dela 30 urteko egoera berean gaudela, baina nik enuk esango egoera berean gaudenik. Horren irrira urbildu gara eta bertako alkate berriak hartu gaitu udaletxea. Marian Beitialarrangoitia ditzen da. Legazpin jaio zen 1978an eta kazetaria da lanbidez. 1989tik bizi da Hernanin. Egin Irratian lan egin zuen berau itzi zuten arte eta Euskadi Irratian jardundu azken urteotan. Hernaniko alkatea da joan den maiatzaz geroztik Ainhoa Beren izenean. Guk garbi genuen, EANV-ek alderdi bezala esan zuen, guk osatzen dugun taldeak zortziok, zortzi zinegotziok, oso garbi daukagun gauza bada, guk baiezkoa, hain zaila eta hainbeste kostat hartzen den baiezko hori hartu genuen egunean, nin Neronek, bat ez nuen galdetu zenbat kobratuko nuen, alkatezara iriste banintzen, eta bi garbi neukan, zerbaitetara ez banen torren diru egitera zela. Baina guk esan genuen, eta oraindik ez gara hortan jarri, baina jarri beharko dugu, guri urteek demostratu digute herritar bezala etxeak egin eta egin etxe bizitzaren problematika ez dela konpontzen. Ez Hernanin eta ez gainerako herrietan. Beraz nolabait ere eta beti gainera geratzen direla etxe bizitzara iristeko ezintasunean errekurso gutxien dituztenak. Orduan gu garbi daukagu bat etxe hutsa asko ditugula herrietan da Hernani ez da salbuespena eta beraz herri etxe hutsoiek nolabait ere alokairura eta nolabait ere jendeak bere bizimodua egin alizateko bidetik alokairu eramangarri batetara bideratu beharrean gaudela. Eta bestea da nolabait ere udal batek etxe bizitzen aldeko politika sozial bat egingo baldin badu, behar du nolabait ere parke publiko bat izan, behar ditu bere esku hartu. Eta azkeneko laurteotan adibidez gehiago izan da ondarea saltzeko joera edo aprobetxamentuen bitartez lortzen zen hori dirutan lortzeko joera eta ez ondarean lortzeko, ez? Eta guk nolabait ere hori aldatu egin nahi dugu. Badakigu ere hori oso epe luzerako lan badela. Baina nunbaiten hasi egin behar dira epe luzerakoak. Beti epe motxekoak egiten badira, ez da soluzionatzen. Eta beste gure erronketako bat da lokal komertzialena. Hor nolabait ere bere garaian udalonek iragarri zuen araudi bat egingo zuela eta etxe bizitza egin ahal izango zirela, araudi hori borradoretan dago eta arauen baitan, beraz ez dago publikatuta, ez dago ofizialki, ez dago araudi bat, eta horrek egin duena izan da, berez lokaloiek izan behar zuten, errekurso gutxien zituzten entzat, batera bide bat, etxe bizitza lortzeko modu bat, eta egin dutena da gauzak iragarriz, baina ez onartuz eta atzeratuz, espekulazioari bideak irekin.